Euskal Herriak konponbiderako eta bakerako bideak jorratu nahi eta behar ditu. Euskal Herriko prozesu politikoa blokeo egoeran dagoela erakusten digu bestea behin aktualitateak. Espainiako zein Frantziako estatuek konfrontazio eta blokeo estrategia indartzeko eta denboran iraunarazteko beren apostuari eusten diote. Euskal Herrian bakea eta normalizazio politikoa erdiesteko aukera zapustua da beraien azken helburua. Konpontzeke dagoen gatazkari jarrera eraikitzaile batekin aurre egin beharrean Madrilek bizkarra eman dio konponbide eszenatoki bat lortzeko daukan ardurari eta bide horretan Parisek berarekin bat egitea lortu du. Errepresioan eta kriminalizazioan oinarritzen diren jardueran behin eta berriro ikusten ari gara azken asteotan. Gazten atxiloketak, kondenak berrestea, espetxeratzeak, epaiketa politikoak, errepidetako polizia kontrolak, ilegalizazio mehatxuak eta abar. Horiek guztiek agerian uzten dute Madrilek involuziora eta berez geindituak behar luketen egoera eta estrategietara kondenatu nahi gaituela. Testuinguru horretan, harrigarria egiten zaigu Eusko Alderdi Jeltzaleak hartu duen jarrera. EAJak egin dituen adierazpenen arabera normala da atxiloketekin jarraitzea. EAJ ezin da izan estrategia horren bermea, ezin du babestu eta ez elikatu euskal gizartearen gehiengoaren borondataren kontra doan politika. Bere garaian egin zuen bezala aieteko bideari berriro ere heltzeko eskatzen diogu Eusko Alderdi Jeltzaleari. Egoera honen aurrean, konponbidearen bidean aurrera egiteko gure konpromisoa berresten dugu EH Bildutik. Euskal Herriak bakea eta normalizazio politikoa nahi duelako, behar duelako eta aldarrikatzen duelako. Aieteko konferentziaren baitan lortutako akordioek eta ondoren eta erakundeak emandako behinbeteko suetenak gatazka eta bere ondorioa gainditzeko eta konpontzeko prozesuen aurrera egiteko eszenatoki bikaina sortzea ekarri zuen. Denbora honetan aldaketa oso garrantzitsuak bizi izan ditugu. Konponbidearen garaia delako hau. Konpromiso praktikoak asko eta esanguratsuak izan dira, baina alegin horiek ezerezean ustearekin tematuta daude batzuk. Eta ez diegu eta ezin diegu utzi hori lortzen. Horren aurrean gizartea bere izan behar da gatazka eta bere ondorioa gainditzeko eta konpontzeko prozesuak gidatu eta bermatu behar duena. Datozen orduetan, hainbat eragile politiko eta sozialekin bilera erronda bat abiatuko du Euskal Herria Bilduk. Gure kezkak, hausnarketak eta konpromisoak jakinaraziko dizkiogu bilera horietan. Gatazka eta bere ondorioak gainditzea eta konpontzea lehentasun politiko eta soziala da Euskal Herriarentzat. Eta konpromisoak erronkaren tamaierako helburuaren maila berean egon behar dira. Eta azken helburu hori, bakea da.